kontua da, beraz, errealitate berri horren aurrean hitz egin dugula batetik berresteko orain arte izan dugun lankidetza esparrua eta eremua, eta bigarrenez hori etorkizunari buruz ere eramateko. Horren bitartez, ze bilatzen dugu? Euskaltzaindiaren lan instituzionala eta lan soziala aurrera eramatea. Batetik, gure ohiko lanak sustatu nahi ditugu, hizkuntzaren kalitateari dagozkionak, hizkuntzaren batasunari dagozkionak, hizkuntza bera osotasunean hartzen dutenak, eta bestetik euskararen presentzia indartu, areagotu, zabaldu, edatu nahi dugu, dela bizitza publikoan, dela jendaurreko jardunean. Eta helburu horietarako sortu zen Euskaltzaindia laster 100 urte beteko ditugu, eta helburu horretan jarraitzen dugu. Orduko hartan, orduko baliabideak erabili ziren. Gaurko honetan, oraingo baliabideak erabili behar ditugu. Eta gauza guztien gainetik, sorreratik bertatik daukagun helburu berari eutsiko diogu. Hau da, euskara bat dela, euskarak batzen gaituela, euskarak egiten gaitula euskaldun, eta euskara bera aurrera eraman behar dugu. Eta aurrera eraman behar dugu kalitatez, erabileraz, eta nik esango nuke gaur egunean teknologia berriez.